Ehun egun igaro dira eta Iñigo Urkulluk ez du ez gobernu planik, ez egutegi legegilerik, hori da EH Bilduk gaur egin duen balorazioa. Lehendakaria bakarrik dagoela dio Mintegik eta ez duela akordiorik bilatzeko asmorik. Akordio buruz hitz egiten da, baina bestalde batetik prepotentziaz jokatzen da. Ez da bilatzen akordioa, adhesioa bilatzen da. Jarrera horrek Alderdi Popularrarengana bultzatzen duela dio Mintegik eta ildo berean salatzen du Eusko Jaurlaritzak Madrili men egiten diola esaterako lanaldia luzatuta. Enplegurako plan horrek nolako sinesgarritasuna eduki dezake, prest baldin badaude murrizketak egiteko, zuzenean. Lanaldia luzatuz. Orain arteko legegintzaldiak utzi duen puntu positibo bat, atzoko bakeari buruzko bilkura izan zela dio EH Bilduk, eztabaidatzeko aukera eman zielako. Hala ere, EAJ eta sozialistak kritikatu dituzte, beraiekin zuten zubia apurtu dutelako, popularrak bakearen lantaldean sartzea lortzeko. Zubi hori dinamitatu zala, bere eskonbroen gainetik PP sartu izateko. EH Bildu ordea akordiotarako prestago materia guztietan. Hasi barko dute kontatzen besteekin. Lehendakariaren agerraldia eskatu dute bere gobernu asmoen berria eman dezan legebiltzarrean. Ziren guztiek ondo ulertu zuten zer esan nuen. Eta haren nintzen biktimen memorien defensa bat egiten. Eta literalitatea hartu nahi izan zen, testu ingurutik ateratzeko eta beste esan nahi bat emateko. Baina ondo asko dakite, zein zen nire hitzen borondatea eta gure taldearen jarrera.